Egun, eskerrik asko, jarru bat eta entzautzen arren. Argi dago, urtegarriak ez duela Nafarro Gobernuaren jarrera aldatu. Ezin asko gainera, gehiengo politiko eta sozialaren aurka gobernatzen ari dela gutxiengotik. Urtean, UPN funtzio publikoko langile konplemento ordaintzeko parlamentuaren aginduaren aurkako jarrera itxurituarekin hasi du. 3 egun nahiko izan dira, Barzinaren gobernuaren dako 2013 urte hau estrenatzeko lehen kasizara egiteko. Kaneko gobernu organoak desegin eta behatzez izendatutako batzorde gestoralak antolatu du zenaren obra soziala kudeatuko du fundazioaren estatutuak egiteko. Egia esan, Barzinak Nafarrotarrok eta ordezkari politikoak tratatzen gehituen errespetu faltak ezagututako diktadura edatzen dugu burura. Kontua zera da, azkenaldi honetan aurrezki kutxekin, gerta zitekeen hoberena, gobernu organoetatik politikariak desagertu eta profesionalez betetzea dela esan digute. Kudeak eta modu txukunean emateko. Barzina, kan entitate pribatua zela esatera iritsi zen, eta gobernuak bere erabakietan gutxi zuela esateko. Hori bai. Argi utziz, berak dietak legeak agindutak kobratzen zituela. Eta orain, bide hartzearekin jarraituz, instantzia politiko batek Nafar gobernuak, gutxiengoan dagoen Nafar gobernuak, estatutuen arabera aukeratutako gobernu organoak desegitea erabakiko. Duela 2000 bete, esan zutenean aukeratu beharreko gobernu organoek obra soziala kudeatzeko zirela, denok onartu genuen egungo administrari kontseilu izanen zela fundazioaren patronato bihurtuko zena legeak agintzen duen izena. Nola da posible, halako erabaki bat era ilun eta modu txarrez hartzea parlamentuari bizkar emanez, inork ezagutzen ez duen ustezko informe tekniko batean oinarrituta. Gauza asko argitu beharko lituzke Barzinak. Zertarako berritu ziren duela 2 hilabete kontseilu orokorra eta Caja de Navarrako administrazio kontseilua gero desegiteko? Zein izan da ezertarako balio izan ez duen bi organoen eratze prozesuko kostu ekonomikoa? Bapateko Barzinaren esku hartzonek ez du ezer honik iragartzen. Ezker abertzaletik urtean garabatzagun Kaneko estatutuen izaera antidemokratikoa salatzen, eta beraz, gobernu organoen legitimitate eza Nafar gizartearen ordezkaritza politikoaren zati handi bat baztertu izan baita beraietatik sistematikoa. Baina horrengoan, azaldatu egin gaitu UPNek bere trampa bera ere trampeatu egin duelako. Zertarako egin guztio Barzinak. Ez du ematen argitasun apur bat jartzeko izan denik. 10 urtetan, aintzindari izatetik desagertzera pasatu den kanen aferaren inguruan argitasun izpirik jartzeko asmo handirik ez dutela uste. Kanen buruzko gai guztiak kontrolatu nahiak eta UPN eta PSN ikerketa sakon bat egiteko mantentzen duten aurkokotasunak zer adierazten du. Beste helburu batzuk eskutatzen direla maniobra honen atzean. Gertatu den guztia estaltzeko maniobra berri bat. Noiz arte jarraituko du PSN Barzinari nahi duen egiten usten. Noiz arte jarraituko du hitzez bai, baina ekintzez ezer ere egin gara. Noiz holtsiko du UPN-era lotzen duen zigor-estea. Nafarroak ez du merezi gezurretan ari den gobernu bat. Herritarren borondate eta gehiago politikoaren aurka ari den gobernu bat ez dugu merezi. Kanen inguruko ikerketa sakon bat eta erantzukizunak ezigitzeko mugitzeko garaia da. Aldaketarako unia iritsi da eta horrek denon ekarpen eskatzen du. Eta gestiorako gardentasuna eta zintzotasuna funtsezkoak izango dira eta horretarako ezker abertzalea prest dago.